herriko sabaiek hitz egingo balute, esan ezetz esan baina berriz egingo nuke. 2015ean, Boizen, Euskal Herriko provintzia ezberdinetako gazte batzuk elkartu ginen, orduan gaztea ginen, pasa denbora bat, eta, bueno, kezka bat geneukan, ez? Euskal Herrian euskararen ezagutzak gora egiten zuen, baina erabilak ez zuen horren besteko aurrera pausorik egiten, eta, bueno, gure buruari esaten genion, zer egin dezakegu guk gure esparrutik hemen eragin bat egiteko. Eta orduan, gutako batzuk ondo ezagutzen zuen Ruta Ketxal, Ruta Ketxalean inspiratuta, edo eredu hartuta, antolatu genuen Euskarabentura. Eta Euskarabentura zer da? Euskarabentura da espedizio kultural bat. Euskal Herriari bira ematen diona, 125 gazte elkartzen dituena urtez urte, uztaila osoan zehar, eta horri gehitu behar diogu lantaldea. Lantaldean parte hartzen dute urtero 30 personak. Guztiak izaten dira 30 urtetik berakoa, gutxi gora bera, orduan esan dezakegu Euskarabentura dala Euskal Herriari bira ematen dion espedizio nomada eta gaztea. Euskarabentura da irabazi asmorik gabeko elkarte bat, eta hori, Boizen geundela pentsatu genuen, bueno, zer egin dezakegu guk, esaten genuen. Bueno, inpakto bat egin nahi badugu, segurenik onena elkarte bat sortzea da, eta sortu genuen 8 pertsonaz osatutako, provintzia ezberdinetako 8 pertsonak osatzen zuten elkarte bat. Elkartean azken urtean edo azken 2 urteetan aldaketa batzuk egon dira, egon da relebo generazional bat, eta gaude hor 6-8 pertsona elkartea aurrera eramaten urte osoan zehar egin behar diren kudeaketak egiten. Kasko bat buruan eta bionetan, Erori naiz erori burua ustetan, erantzunik gabeko barne bidaietan, baina gaur utziko ditut mamu ilunak, piztu dezagun benetan gu geu garen. Elkarte honek Euskarabentura espedizioaren bidez 4 helburu ditu. Lehenengoa da euskararen erabilera sustatzea, gazteen artean. Bigarrena da euskaldunen sare bat sortzea. Hirugarrena da gure Euskal Herriko ondare kultural eta ondare, edozein ondare material eta inmaterial ezagutzea eta ezagutza horretan sakontzea. Eta laugarrena da balio osasuntsuak edo balio positiboak sustatzea gazteengan. Bizikidetza, genero ikuspegia, turismo arduratsua, eta horiek izango litzatezke 4 helburu horiek bai. Espedizioa dago Ruta Ketxalean inspiratua. Ez da Ruta Ketxal, ze Ruta Ketxalek beste elementu batzuk zituen, bai geografikoki, bai hizkuntzaren aldetik eta bai antolaketa aldetik. Uste dugu Euskarabentura fisikoki pizka gogorragoa dela, baina bai, hortik edan genuen, elkarteko gutako batzuk Ruta Ketxalen egon ginen, eta guretzat bai izan da, iparrorratz bat espedizio eta proiektua aurrera ateratzeko. Hau dena antolatzeko, espedizioa pasa hilabete batez deskansatu eta 2 lagun hasten dira lanen dena prestatzen, aurten Alaitz eta Irune ondia, eta orduan pasatze dute urte osoa, uztailei behi da, dena antolatzen lolekuak, gonbidatuak, otorduak, eta hori da urte osoko prestaketa, eta gero ja dago espedizioan bertako, Lehenik errek aipatun 30 laguneko lantalde hoi, ez dakit 10 begirale edo guk deitzen bezala xerpa daude, osasun taldea, komunikazio taldea argazkilariekin, bideogileekin, koordinatzaileak, eta hoi bai, sekulako lana bai aurretik eta bertane bai.
gazteek bidaltze dute batetik aurkezpen bideoa, nahiko laburra, minutu batekoa edo, eta hori elkarteak baloratzen du. Eta gero daukate lan potoloagoa edo, gai bat aukeratzen dute, aurten 3 aukera zeuzkaten, emakumea eta kirola, euskalkia eta euskara batua, edo utopia, eta gai horren inguruko lana egin behar dute gazteek, edo zein formadutan izan daiteke, literatur lana, historikoa, bloga, eskultura, edo zer izan daiteke iaia, eta hori baloratzeu Eusko Ikaskuntzak. Orduan, bi bideo horren eta lanan arabera aukeratzen dira gazteak. Aurtengo berritasuna handina hasiera izangoa. 2018tik sortu zanetik Maulen hasi da espedizioa uztailaren batean, baina aurten atarratzen hasiko da, eta hori aldaketa nagusia, eta gero aurten adibidez beste urteetan, baino askoz gazte gehiago etorriko ja iparraldetik, ez dakit iaz 10 edo izan zian, eta aurten bikoitza uste dut. Orduan bi aldaketa horiek izango ditu aurtengo espedizioak. Hemen gaudela, ni ja aprobetxatu nahiko nuke aukera, hemen kamara ditugula jakiteko, zu parte hartu duzu lehenengo espediziotik, lehenengo espedizioan gazte bezala parte hartu zenuen, eta zer esango zenioke hor kamara aurrean dauden gazteei, zelan bizi izan zenuen eta zelako esperientzia izan zen zuretzako? Netzat 2018 parte hartzea izan zen, ez dakit ni bizi nintzen superondo, nire Tolosaldeko burbuila euskaldun hortan, eta izan zen aukera bat lehenengo aldiz hortik ateratzeko eta kontuatzeko mundua ez dela hola, etxetik kanpo gurasorik gabe hilabete bat pasatzeko aukera, eta ez dakit bada lehenengo aldi bat, ez dakit independenteki edo bizitzeko, norberan ardura bizitzeko aukera bat. Eta nik uste izan zela ikusteko jende berria ezautzeko, ez txikitatik eskolan ekin egon zianak, eta salto bat bezala Euskal Herrira eta ez heldu arora, baina harreman berrietara. Zutzat? Oso ondo. Niretzat Euskal Abentura, nik ja aurretik bizi izan nuen rutak etxal hori, gazte bezala eta gero monitore bezala. Eta, niretzat rutak etxal izan zen hori, momentu katartiko bat, zuk esan duzun bezala, etxetik atera, denbora luzez etxetik kanpo egon, guraso gabe, eta jende berri asko eta desberdin ezagutu. Esaten duzunagatik Euskal Abenturak antzerako aukerak ematen dituela. Eta gero, antolakuntzan gauden aldetik, Euskal Abentura izan den guretzako sekulako ikasketa. Sortu berri izan genuen proiektu hau zerotik, finantziazioa lortu, aurrekontu bat egin, eta, seguramente nire bizitza profesionalean izan dudan ikasketarik handiena ez bada, handienetarikoa. Eta nik ere galdera bat egin nahi nizun, zuke hori parte hartu zenuen Iziokitar bezala edo Laraina bezala, gazte bezala, baina orain kamiseta urdina daramazu, eta kamiseta urdina bakarrik lantaldeko daramate. Oso hasieratik aukera izan zenuen lantalde urdinean parte hartzeko, alde horretatik zelako esperientzia bizi izan duzu eta zer kontatu alde gozu? Lantaldea ere oso aberasgarria da, oso desberdina da gazte modun edo lantaldean jutea, gazte modun azkenen bada hilabete bat, eta orduan da guain bestea, eta orduan bada ezakit dena sorpresaz betetako hilabetea, eta lantaldea aldiz da prestatzea, ez dakit taldea muitzea bestea, eta esango nuke askoz gogorragoa dela lantaldeko partaide izatea, baina ez dakit ez da beste udalekuetan bezala bagian gazteak zaintzen ibili behar gehala, zeia gazteak
helduk dira, orduan badakite zer egin dezaketen, zer ez. Orduan da pixka bat bideratzea gazte horiek, laguntzea arazon bat baldin badaukate edo konpontzea, eta orduan bai sortzea, ez dakit, lantaldean oso giro eta sare indartsua, azkenean hilabete batez elkar babestu behar deulako eta elkarrekin lanin behar deulako, eta gero gazteekin sortzen den ez dakit gidaritza edo laguntza sare hori bai. Aurreko urteetan zerpa bezala parte hartu duzu, begirale, aurten aldiz, datorren espedizio honetan zerpaburu bezala edo kanpamentuko buru bezala parte hartuko duzu. Zelan bizi duzu hori eta zer espero duzu esperientzia berri honetaz? Ez dakit, bada beste salto txiki bat edo, ja ez da gazteak muitzea bakarrik, bada begiralen arteko koordinazio hortan laguntzea, eta bada ardura gehiago, baina bai aukera polit bat ikusteko beste alderdi bat, ez da, espedizioana. Ikerretaz dutzat, zer da, nolakoa da hilabete hau, espedizio hau, euskeraz bizializatea? Nire kasuan eta Euskal Herriko persona askoren kasuan bezala, ni bizi nazen tokia ez da euskararen arnasgune bat. Orduan, niretzat Euskal Abentura bai izan da inpakto handi bat, hilabete osoz, 150 personekin, euskaraz egiteko aukera izan dudalako, eta nolabait Euskal Abenturak ere nire azalean edo nire personan aukera eman dit ezagutzeko, Euskal Herrian euskaraz bizitzeko aukera ere badagoela. Esango nuke bai dela, ez dakit, hilabete utopiko bat edo kasi-kasi, ez da, gaur egun zoritxarrez Euskal Herrin ez dago inun tokirik euskaraz bizi daitekena egunekoen, dela ez dakit okinak ez dakilako edo supermerkatuko langileak ez dakilako, orduan beti zaude behartuta zerbait gaztelera zitea, baina Euskal Abentura bai da hilabete osoa pasatzeko harreman guztiak euskaraz sortzeko eta mantentzeko ez dakit egoera utopiko bat. Nik 15-16 urteko gazte euskaldun guztiei gomendatzeiet abentura zoragarri hontan parte hartzea. Azkenean Ikerrek esan du sekulako sarea sortzea, harremanak, eta da lehenengo aldiz aukera etxetik ateratzeko eta bizitzeko hilabete bat gauza berriak egiten, jende berriakin, eta bai aukera bat gero bizitza osorako arrastoa uzteuna.